behar duzue. Bai ama, bai ama, bai ama. Txerrikume txikia lastozko zaitxalea aurkitu zuen. Kaixo, zer nahi duzu? Lastoa behar dut etxe bat egiteko. Hori, agur, agur. Txerrikume ertaina egurrezko zatzailea aurkitu zuen. Kaixo, zer nahi duzu? Egua behar du etxe bat egiteko. Torri, agur, agur. Txerrikume eta txerrikume handia arrenozko zaitxaile bat aurkitu zuen. Alerua nahi du etxe bat egiteko. Hori! Au! Txerrikumeak etxearen barruan sartuta zeudenean otsoa agertu zen eta etxeko atea jo zuen. Eta putxe egingo dut, eta etxera botako dut. Txerrikume txikia eta txerrikume ertaina zeudenean otsoa etxeko atea jo zuen. Etxera botako dut.
Aldebizko etxea oso gorgora zen eta entzin zuen apultu. Orduan, otsoari ideiak gororatu zitzaion. Zurrundiatik zaztuko naiz. Txerrikumeak laptiko hartuta ipini zuten eta otsoa otsoari zuaren gaineran erori zen. Otsoari ipurdia errezitzatu eta betirako aldegin zuen. Txerrikumeak oso pozik abesten du